¡Hau de Inione Coca-Cola! ¡Ese! ¡Según el equipo! Bueno, zuen irakarri izango nahi zitu hilabete honetan, bai, agien burrengoan ere, eta burrengoan ere, bale? Baina, hilabete honetan irekin egon gozaret, bai? Eider naiz, Bilbokoa naiz, eta irakasi naiz, bai? Orduan, joango naiz, baloia pasatzen, eta zuen aurkezpen egingo duzu. Ados! Ba! Bale! Kaixo, nian naiz, Euskal Herrikoa naiz, eta Euskal Herria bizi naiz, eta euskara ikasi nahi dut, naiz dizut, euskara ikasi nahi dut, ba Euskal Herriko hizkuntza delako, euskara delako Euskal Herriko hizkuntza, eta hori ba autodeterminazioarako eta independentziarako oso garrantzitsua delako euskara jakitea. Kaixo, ni Aitzer naiz, Galdakaon bizi naiz, eta euskara ikasi nahi dut, gainditu behar dut abebi. Ze, oposak eta gainditu behar ditut, datorren urtean. Orduan, behar dut abebi. Oposak eta gainditu behar ditut. Bueno, egunon, ni, bueno, niri Neo deitzen didate, eta informatikaria naiz. Nire zaletasunak, Star Wars, bai? Eta bideojokoak, pelikulak, sinema... Bueno, eta euskara ikasi nahi dut, ABEko webgunea hakeatzeko. Kaixo, ni Jon Joseba Zait, Bilbon bizi naiz, jubilatu eta nago, lehen nintzen fontanero, eta orain denbora asko daukat libre, eta euskara ikasi nahi dut, orain. Ba, ni Ibai naiz, eta estoy estudiando esto euskera, ba, bueno, baina entzundu delako, ba, asko ligatzen dela. Kaixo, Bilbo! Bueno, gaur, elkar izeneko ipotxa ezagutuko dugu, bai? Orduan, hasiko gara, adibidez, reciprocidadera, bai? Nik, zu, ikusi zaitu. Zuk ni ikusi nauzu. Beraz, plin! Guk ikusi. A ver, equipo. Kaixo, equipo. Bueno. Gau. Kau. Ari. Nor. Noni. Nor. Hementxe gaude denok, ederto pasatzen, mutil guztiak niri. Andereño, andereño! Dei bat! Es que es Haití.
beste irakasle bat zoratu duzue. Ez daukazue remedioik. Pitas, pitas, pitas. Pitas, pitas, purra, purra. Pitas, pitas. Bi urte erietzean eman ostean, Eider berriro ere normaltasunera itzuli da. Eta gaur egun, Gabriel Aresti Euskaltegian jarraitzen du klaseak ematen. Ikusiko dugu noiz arte irauten duen horrela. Anek, Euskal Herriaren independentzia lortu zuen, hori bai, aurrezkoa ondo ikasi ostean. Eta gaur egun, bere mutilagunarekin bizi da Salamankan, egunero txorizoa jaten eta Odolostea jaten, ze ondo bizi denan. Aitziberrek oposak eta gainditu zituen, eta ospitalean lanean hasi zen. Egun batean, Ibai joan zen proteinen gaindosi batekin, eta maitasuna sortu zen. Ordudanik, elkarrekin bizi dira, familia zoriontsua osatuz. Hori bai, Ibaik McDonaldsean lan egiten du. Ikusi tripa bestela. Neok, Aberen webgunea hakeatu zuen. Bai, hakeatu egin zuen, baina gai jarri beharrean ez gai jarri zuen, entzumenean. Ahaztu egin zitzaion. Gaur egun animaliak asko gustatzen zaizkio, eta animalien ilapantegian lan egiten du. Jon Joseba Renteriak, bueno, Abeko azterketa egin nahi izan zuen, baina bere bihotzak ezion aukera hori eman, eta gaur egun